Urire, Mikel Olaza, Arratsaldeon ikusle zaituztegun guzti hori. Halaxe da, dagoeneko hor dira, Bilboko Deportiboko gaurko bi protagonistak, Juan Pablo García batetik eta Esteban Gaubeka bestetik. Juan Pablo Errioxarra da eta Esteban Gaubeka berriz debutatu berria, esan dezakegu, honek urte erdi bat edo darama profesional modura Bilboko Deportibon, eta egia esan, nik behintzat ez dut inoiz ezagutu profesional bat, hainbeste egin duena aurrera, hain denbora gutxian. Javier Kerazo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dakit neure iritzianan bakarri, baina nik uste dut gehienek hori pentsatzen dutela, ezta? Oso zaila dela, hau pasatu zen bezala multo baten barruan pasatu, beste hainbat pilotarirekin, eta ikusten zen pilotari politik bat zela multo hartan, baina batean, izar bat atera zaigu, ia inork espero genuela. Bai, eta zuk esan duzun buru, ezta? Inork ez zauen, espero, horretan joatuko abenik, torri pala motxuetik apurtxo bat, eta hain pala, hemengo pelotiaz haingo abenik, ezta? Holan palan. Baina ikusi da, da gazte bat, oin pale hona dekona, kantxan asko ibiltzen dana, eta ibiltzen dana beti peloten ganien. Horrek asko esan gure dugu deporte guzti dan, ez da? Eta oso pelotari ondize da. Da demostro dugu segile betien, hor gehatu da goiko mailan, eta nik uste dointxen momentuen da laia bera honena horre hurrien bintzet. Bai, gero kontutan hartu behar da, Oskar Intzaustik utzi egin duela profesional mundu hau, eta dudarik gabe, Gaubekak hartu dio txanda Iruñekoari. Pentsa, batetik Juan Pablo undia esperientzia ikaragarri duena eta joko puntu oso honean dagoena, aste honetan bertan ostegunez Garridoren aurka ikusi ahal izan zen bezala. Eta bestetik ia debutatu berria. Horrela kontatu ezkero, pentsa daiteke final erraza duela Juan Pablok, baina inola ere ez da erraza izango gaur Gaubeka mendean hartzen. Nik ez dut usten aina errazak ingo doenik, eta betxu kontuk eta bidiez, ligilako partiduen be, Gaubeka gaztik beren alde, baina errezetara bendiru, eta nik uste gaur be, segurutik beren alde urtengo duela aporen bate dirua. Horrek esan gure dugu, konfiantza asko dekola, hemen jentiek behonaz, eta da mutil bat oso jatorra eta ez dala urduripanetan kantxan da partidu derra bat ikusteko eukeriukungu, ze bizo diezue oso pelotari honak. Javier Karazok aipatu digun finalean, Digaskako partiduan barkatu, 35 eta 29 irabazi zuen Juan Pablok, baina partidu hartan gauz asko gertatu zen eta agian aipatzeak merezi du. Dirua Gaubekaren alde atera zen eta Gaubeka nabarmen izan zen aurretik. Ez zuen asmatu zortzi kuadro terdian sartzen. Ez dela pilotan agian Juan Pablo bera baino hobeto aritu zen. Bai, hor galdua bezan, 6-7 pilota galdua bezan, ez da sortzi horretik paseu izan, eta gero pare bat irusake falta ja bezan, eta nik uste partidu hor junjakola. Ez da normala Gaubekak olako deukon kontrolaz, olako falta batzuk behitzi ez da, baina suerte du izan, da gero nik uste apurtxo bat urduri bepanteu zan beraz, ez da ipak kontroletu zan eurrin dekona da pelotari bat enduze, eta Juan Pablo gero egunin da beti izin da pelotari bat irabazin bizakola. Erregalo ez zuiten SB, eta Juan Pablo azibili bida kantxa guztizen. Partidu hastear dugu, finala hastear. Eta ikusiko duzu, zet rebezia duen Gaubekak tantoa amaitzeko. Beno, biak alderatuz, esan daiteke esker eskuin pilotari osoagoa dela Juan Pablo, baina artistagoa da inongo zalantzarik Gaubeka, gehienetan pilota bastartzen zaionean errebez ez joko du, nahiz eta eskuinez eskerrez ere ondo moldatzen den, baina nolabait bata da maila altuko kirolaria eta pilotari peto-petoa, baina beste artista da, artista ikutua duena, eta zakearen erresto normabikoa beste inork baino beto egiten du. Bai, honek esalik, ero eskuzeo zestiaz botatzen duela, eta paliaz boti eta holan marketi ormabizik ez da erreza. Oin lehenengo tantu da,
eta behitu zela markautzen Ormabizek Juan Pablo Sakiei. Dirua urdin dago. Dirua parean urdin dago. Horre bili dira artekariak zekitela gorri edo urdin nondi jo. Baina bat eta huts aurretik delarik markagailuan Gaubeka. Dirua urdin dugu parean. Eta gero hemen nik ustot koldo esan bidala Juan Pablo Berape, lehenengo txapelketa da, finalera askotan ailegu da, ezta? Baina irabazteko gogu dauz, ez du irabazi banan Berape sekule bez, inzaustik irabazitzoz, nik eustot danak, eta berentzako bizingo da apurtxo eta ber, amintxe eukeratxu deket eta ber irabazten bu, baina ustot kontrario oso txarratoko jakola hemen be. Horribili da pilota egokiena aukeratzeko asmotan Gaubeka. Hartu beharrekoa eta Bizkaitarraren sakea. Gogoratu, sakea zazpiaren barruan sartu behar dela. Laua eta zazpia artean. Naiz eta gero zortzikoa dut erdiko txapelketa den. Juan Pablo. Eskerrez. Eta gora. Gaubekak. Juan Pablo berriz. Saiatuko da pilota txapagainean luzte mozten, hanketan jartzen Gaubekari. Horixe da, gehien gustatzen zaion jokaldia. Eta gero, abantaila hori du, eskerrez eta eskuinez, eman egiten dio la pilotari. Bai, eta hor bebete foskera asko zangure dugu horrek, Horranketan ez da erreza, palie batera eta bestera kanbitzetan eskuen, eta ez zo denbora egemoten zazpikuadruen hor. Berriro ere pilota zabaldu Bizkaitarrak, eta ez dugu zango etorria ala Ormabiko egingo duenik, baina zakaren errestoan saiatuko da, bine eta berriz. Bai, espotzo Juan Pablo kentzen, nik ustot gaur haineketan asko egin dutzela Ormabizetara Juan Pablo hori. Gogoratu, azken ligaskan, Unda eta Garrido izan direla. Beste bi pilotariak, baina kanpora gelditu dira. Bi hauek izan bai dira honenak. Hori barruan da, eta tanto. Nahiko gustuko bazen, Javi. Bai. Eta nik ustot ailegu besta egin Gaubeka, baina itxi bizo kanpora doilakotan, baina ez. Zeinerak izan baldo duen Juan Pablok, eta botea garbi barruan izan da. Ez da zalantzarik, 10 zentimetroren errua bai. Dina. Juan Pablo. Eta zabaldu. Luze oso ondo. Gaubeka. Hortxe jarri behar da pilota. Erraza batzen du, baina ez da inerraza. Ez, horri dinezko peloti, esposu topetan peloti aireia oso gatxada, Da oin ikusi du. Honako moko pelotari bati horri txitximutzezu, zelako edarto barrez, da eskarreko orman ebinitzo. Lekurik txarrenean, bai. Leku txarrenien hor. Abi, izaten da, ez da baidatxo bat, hemen nola jokatu behar den. Batzuk diote, pasarik ez behintzat. Eta beste batzuk esaten dute, naiz da 2 edo 3 edo 4 pasa egin, pilota luze jarri behar dela, arrasto alde hortara, 7 kuadrotar dira, 8 kuadrora. Hemen askotan entzuten den ez da hori. Bai, nik nau behintzute pelotari muruen hori ingo neuke, ezin dozu ja honako final baten da ibili Juan Pablo baten kontra, pelotian lauen itxien, ze Juan Pablo berak emon egitzo. Eta zenba bider paseko zara, ez da normala Gaubeka paso da, lehen moluen sorti bide. Horrek esan gure dugu, bi einarren falta, ara botaten buzuz, asko tanto gehiago ingo zuzela. 5 eta 2, eta berriro ere pilota zabaldu egindu Ormabikoz Gaubekak, eta iruditzen zait, hemen kalte ikaragarria egin diezaiokela Juan Pablori, batipat, hemendik aurrera, Juan Pablo beti 2 pauso zabalera emango dituelako, eta gero ikusi izan dugu
Ze zulo gelditzen den horma ondoan. Bai, eta berak ondo kontrolatu ondo barrez gere gaueka berak, Eskerrez, Juan Pablo, errebezez. Barruti barru oso ondo egiten du errebezez. Oso gutxik bezala egiten du errebezez gaubekak. Eta orain ere, listoari da Bizkaitarra. Eta txartu ipini. Hori iken dau, pelote ganin neoten da beti. Eta gero, lehen esan dozu moruen, ez da, Koldo, honen motil honedeko, bueno, hain artistie da, ondo ipintzuzu pelotie, enpale badarraeko, eta ez dakizu nos bota bitzu normabizek, gero barrure. Era, postura oso antzekoa erabiltzen du barrura botatzeko pilota eta ormabiko egiteko. Azken unean, eskumuturra erabiliz egiten du ormabikoa, eta arerio beti dago zer egin behar du honek, pentsatuz. Gaubeka, pilota luze oso ondo berriro ere. Zazpi kuadro parera, piskat emanez. Hone badaki, Koldo, ligilako partiduen sortzi o sei o sortzi pasoi jabezera, baina gaur badaki horra joatu bideuena honek. Begira, hori baino beto ez dago jartzeri. Indar piskat emanez, eta azken unean pilotak erditxosta egin du gainera. Eta uste dut, Juan Pablok ezin dago hor. Eskatzeko motibo hori baduela. Egia esan behar da, ligaxako partidu hauetan, Juan Pablok beti egin ditu hobeak partidu bukaerak, partidu azerak baino. Ni beti Juan Pablo ikusi dut zubertiz eta ikusten finaletan, beti gaizki jokatu du normalien ligilako partidutan minio. Nik ez da ero zelan dan, holako kategoriako pelotari batek urduri panteu, ero normala da, Hemen urduri ez dagoena gaubeka da. Gaur ere bere lana edarki egiten ari da. Lehen esaten junaz, esan du nien ez da, inzeustik jajundala eta hau geratu dela, baina zematek jentek esan doa hemen, guztuko izan ikusten parien, baina. Edarki, Juan Pablo Geraman, kantu gogorra dau. Gane atorrezako peloti eta ez du leku ruio ginor. Ez zegoen tarterik pilotaria pala. Lekurik ez gaubekaren zat. Eta pentsatzeko bada. Artista ikutu hori zergaitik duen gaubekak. Ezen ere ez da pilotari indartsua enpale honekoa da eta horregatik pilota jartzen du atzean binakako partidutan. Baina ez da mutila handia, gutxi gora bera 75 bat kilo omen da. Eta altuera ere metro bat eta 80 zentimetro gaur egun palista ia denak dira. Hau baina handiagoak eta batipat astunagoak eta pala mundu honetan deportibon asko ikusi dira pilotari handiak. Orain dabiltzenak ere batzuk Beldarrain eta garai batean Tito Gorostiaga eta ura baino zarragoak Claudio eta beste mila ez da. Gizon ikaragarriak aritu izan dira palaz, baina honek beste duei batzuk ditu. Hori eta gero ez hori bakarrik, hemen askok esaten dabe babitu, esan duzun boruen asko pelotari indartzu dut bera bino, baina nik ez da izepa estan dan, horretik izen bida oen paleitik ez da. Bera bino gehiago ino gesto botaten atzera? Ia da. Partidu baten morrek bota dutu zerrebotera 6-8 pilota eta hemen gehiaginak gehatzen diez, bat bi botaten badabe. Bai. Harrigarria da, badauka ikutu berezi bat butilonek. Bai, eta datorren indarra porotxe ondo iken barrez. Eta gero gauza bat iken ondo. Da hori, bida, botera honek gitxi joten daue paraketan duzunean. Beti peloti topo iken daue aurrera. Horregaitik dago, gaur egun oberenen artean, eta horregaitik dago, lehen da biziko zortzi kuadroterdiko pala txapelketaren finalean, eta markagailuan gainera aurretik momentuz. Bai, eta gaur honien kirola pantu da moruen horin bida, Ez hemen bakarrik, beste pelota, beste batzuetan peloti topetan deuena gaurrien, arek eukera asko ingo du amaitzeko tantuek. Ederrazake. Juan Pablo Espira. Ederra suma pilota. Hori izin da, nik uste apurtxo bat, bildurra zunda espastiarren ero bebe beti joten, eta zenien babetu, txapapera bota dau.
Dena den, Juan Pabloren aldekoek badute pixka talaiago egoteko motiborik, partidu honi buelta emateko, Juan Pablok duen armarik nagusiena sakea baita. Juan Pablok asmatzen badu sakean, min ikaragarria egin diezaioke, 13 tantu egin zizkion, Garridori sakearekin joan den ostegunean. Eta gero bai, behin peloti eskerrea eta eskero, handik Gauekak ezin opezin dago bota, Geus askorik, eta gero horra, protxo bita. Bai, baina horixe, egin beharrekoa, bestela alperri da aurreko lan guztia. Hemen ikusio Gaueka bera be, espotzo esagi ikentzen zena normabize botatzen deusen. Gaueka! Posturia. Normabikoa egin nahi zuela. Hori egiten du ederki. Gainera pilotak berriro ere barrurantzako bidea hartzen du gehienetan. Gaueka! Normabikoa pilota zabaldu, Juan Pablok eraman, aukerakoa du Bizkaitarrak, eta hori tanto da. Doktoreari da lanean, doktoreari da. Zelan zabaldu iritzon, Ormabizei, Bai, eskimuturra zartzen dionean gero boteak kanpora bidaltzen du, sare aldera bidaltzen du pilota. Horri ikusiko, esazikien eskuen ondo dekola, eta gero lurrera bota bizin dago, Juan Pablo, beki usan zabaldura. Baina ailege Juan Pablo, Bai, baina horra ez. Zein edarki jarri duen pilota Gaueka. Luze eta urruti. Eta Juan Pabloren hau ere meritu ikaragarrizko izan da. Gaueka. Pelotaka da. Hori... Agintzen ari da. Agintzen era bat. Momentu pentsat errez, Eta harrituta dirudi Juan Pablok. Beti pilota gaizto eraman beharrean. Eta hemen askotan aipatu izan dugu hori, Javi Arkarazo. Haze pilota gaizto eraman duen, norbaite jarri duenaren sinale. Oin bebetu, zelako saketa dutzen. Eta nik uste Juan Pablo amene partiduen behintzeta hori bideoela, Beren tatik ikan bizau eta peloti indertzu jo, ze Davide Moruen Gaueka jokatzen ezintzetzu itxi peloti lauen, Ze handi bota duzu, berak nahi duen lekure. Juan Pablok iruditzen zait, arriskatu beharra izango du. Bai. Luze jokatu, bota behar duenean bota, eta... Luze eta Bilurbari barrez. Bestela, partido teknikoa baldin bada, Gauekak irabaziko du. Hori, tanto izan daiteke, eta alas izan da, tanto. Amairu eta iru. Egurra banatzenari da Gaueka. Eta hone dekona gauzaba dekoa Gauekak, Hartzen du belekutik betira pentsetan joadien hona botaten. Intentzio ikaragarria. Bai. Intentzio txarra, bindu honek. Zorteri gabe dabil gainera Juan Pablo. Eta aipaturiko denak metatu ezkero. 10 tanturen aldea, markagailuan. 13 eta 3. Opel azterrean, Gaubekak, berriro lan txarra egin behar. Juan Pablok, Gaubeka, Ormabikoa, eta doktore ari da, doktore, Zenbat gauza politikusten ari garen. Eta hori bero peloti barrez, ez da erreza, pelota goiti datorrena jeusike, ez da erreza Ormabize botaten, Badakizue, hau txapelketa hau antolatu zela nolabait ikusgarriagoa bihurtzeagatik pala partidua. Eta egia esan, helburua lortu dute antolatzaileek. Hemen pilotaka da hundiak balio du, baina gutxiago, eta artista jokoa da, gehien balio duena, eta artista jokorik badute bi hauek, batipat iruditan duzuen gizonak. Horein, Juan Pablo ikusi izan duzu, Tanto elegante indau. Edertu bukatu du, Juan Pablo. Artekariak jota zua dira lanean, baina egia esan, partidua dagoen bezala. Azpiko dirua oso behan egongo da, Bai, eta jenti geldik, ez da... Atrebidu ditzen horre diru botaten. Kontutan hartu behar da, Erne. Barruan itxitzo, baina betu. Peloti jota noain, esazikien
paseo ingo dola sortzi jartzi eta bitu nungatu dan. Barruan garbi izan da, Hor arrastoarekin ez dakit ezote den ahaztu gaubeka. Pilota hori metro hori bat ez, baina urruti ez. Barruan izan da. Ederra pilotak da, izia. Hori, eta pisenean. Barrura berriro ere. Eta pasetan, Bai, pasetan junda. Se badaki anorrin esteko nazerenik, Eta horriz eta pilotak bat ikaragarri politia izan dena. Hormabikoa jobe arrotezuen hortxe, begira. Eta barrura esan Eta azkeneko unean, postura aldatu eta pilota barrura. Begira, hor gehienok uste dut nik pentsatu dugula pilota zabalduko zuela. Gainera horretan ere trebe baita. Baina ez, barruan utzitu eta kantoa lortu. Basi eta bost. Gero, deuko errestasun itzela peloti ganin deko nien be, ero beti, bote pronto, ero albutik, ero goitik, eukera dana deko zone, mutidonek. Hoi, ikusi Juan Pablo ja horre peloti ailego jako nien bera ja, berak ez da ondo moldatu hor, horreztu ikusten ondo. Honek, beste modu batera egin dago. Hori nik uste dela berezko gauzi, ez da, berez egin. Nei iruditzen zaitu zaite, Mutila hau, egira nola jarri pelota baina. Ikaragarria. Iruditzen zaidala, ikusi nuen lehen da biziko aldiz, eta hemen ginen, debut egunean ere, eta iruditzen zait, pala motzean, edo paleta larruzko pilotarekin, edo eskuetan pilota, hau beti pilotan aritutako dela. Hain erraz egiten ditu gauzak. Hau da, pilotalekuan ordu asko zarrutako Mutila izango dela. Bai, eta dana, nik frontixera bota bat ipe peloti, Honi Mutillo ni ikusi zen gauzak egiten paliaz da pelotiaz, artisti da. Amazazkieta bost, mezortzieta bost. Eta bere honetik atera eta dabil Juan Pablo. Pentsatu dudunek, nizaustik alde egin du eta orain hau parera etorre zait niri. Bai, buruti pasako jakoz, Eta orain ikustu duzu gainera erritmoa jarri nahi dio partidari. Gaubekak orain gustura ari da eta zakearekin ere asmatzen. Eta orduan orain tantoak bixi joatea nahi du Armintzako pilotariak. Bai, Juenzana zan oso pelotari ondien zeusti. Baina arek jogatzaben hemen esan da imorun, hankak eldien asko jogatzaben ez da. Baina honek ez. Hau ibili egiten da, honen mobi ditutzu. Eta orain zerbait egin nahian dabil Juan Pablo eta nik uste aldatu berri duen palazinta berriz aldatzea horren seinale dela. Zerbait egin nahi erritmoa aldatu edo zerbait, baina, a ber. Alerio urduri jartzen den edo zerbait. Baina lantxarra du. Hori ere oso sake politia izan da eta beste egun batzuekin alderatuz txapelketa ontako partidu desente ikustuko aukera izan dugulako, izan Gaubeka pixkat barrura gotik ateratzen ari dela gaur. Bai, ni seguruna hau Mutila hau, hiru lau egun egon da jokatu barik, hau ibiliko zanzakik etaraten. Bai. Seguru hori, Honebeke pare bat ordu sartuka bezan kantxan. Esteban Gaubeka, orain arte, 14 egin ditu Gaubekak, 6 Juan Pablok, eta galdutako bat du Herrio Xarrak. Markagailuan 12 tanturen aldea, 6 eta 18. Pas, luze. Amorratuta jogatuko du Juan Pablo. Seguru. Aterako da txikitzera. Bigarren osaken ere eman egingo dionek. Bai. Eta luze. Ondo Gaubekak. Juan Pablo berriro ere, barrurantza. Badiru zulo hundia duela Gaubekak hor, baina ez da ala. Errebesiz ikusiko duzu, behin eta berriz. Nola jarriko duen pilota frontikoan.
Pablo eraman, orain eskuinez Gaubekak. Gaubeka, tanto. Iez egindakoa, baina tanto. Pelota bera etorri zaio, txapa gainera berak nahi baino gehiago. Nik uste dut bota egin deu, baina esan jondo, Esan jondo, baina goikoitzi jotzo eta larron durtutzo. Hor lehen da bizi, bien arteko norgeiagoka. Eta orain okerrez banaiz pelota bera xamarra etorri zaio Bizkaitarrari, baina barruan ondo. Hori ere derra da. Gaubeka, nahi duen egiteko moduko du. Hori da, kalitatea. Hori izin da. Erakustaldi ikaragarria egiten ari da Gaubeka. Zema bider, hamen atzin komenditan lotenga ez da. Partidu eskazak ez duaz asko ikusi honi mutillo honi jogatzen da. Ez da ikusten txarto jogatzen. Beti maila. Beti maili erakusten dugu eta errez jokatu. Begira, zein idarki egin duen Normabikoa. Eta oin be, bota eskarrin zan hartu duen hor. Gaubeka. Barruti barrura, Juan Pablo Geraman, Gaubeka, Harry. Ze partido txarra Juan Pablo horretza. Dena pilota txarra eramaten ari da. Dena pilota txarra eramaten ari da. Ez que horreta jokatzen badago gaztiek ez da erresa, Ze Juan Pablo lehenengotan ibilita, haide topetan hor, eta haber partidue apurtxo bat eta aten dugu neurrera. Da oin geratu da, botera atzera geratu da, kanbizio egin dugu, eta hor ikusten dago, pelotik ganera etorten txakola. Ezin duela. Hemengo lehengo pelota esik ez da, bai Beitia, Claudio eta Fernando Castro eta hemen deusen danak, eta Andona eta honek, danok ibiten die esaten ez dela, pelotai txakola ikusten hain indartzu eta hau, baina botaten datzulak eusa batzuk, ez dizena ikusi. Ez dira amorratuak gaztea famatzen, baina batzuetan derrigorrez onartu egin behar. Bai. Juan Pablo, eramaterik ez. Eta Javi Arkarazo, esan behar dizute, nire ustez Juan Pablo ez dela ari behar den bezala planteatzen partidu hau. Ari da, bestea bezain tekniko jokatzen, pilota gada ikaragarririk eman gabe eta beldurrez bezala pasa egiteko edo. Eta horrela ez dio irabaziko Gaubekari, askoz. Gaurko partiduen ez, nik uste gaurko partiduen zudino sumoruen joen bideopelotik etxo. Arriskatu. Bai, eta beren lekutik etara Gaubeka ez, han aurrien ikusten dugu ezitzela pelotik endu. Ira zein ederk izakean, Horrein aurrera joaten da, eta aide, barruan da. Horrez, hor lehen da biziko aldizko horrek egin behar Gaubekak. Eraman luze. Baita Juan Pablo ere, Gaubeka. Gora. Erabat ezinean ari da Juan Pablo. Eta erakustaldi ikaragarriega eskaintzen ari da Esteban Gaubeka armintzakoa. Egira, ondola joan zaion pilota. Juan Pablo hori 23 eta 6. Eta amorratuta dago. Etxita ez, Juan Pablo ez duelako inoiz etxitzen. Ez hori ez, baina ez daki nun sartu tantua. Gaubeka berriro ere zabaldu. Hori ere barruan da, Erne. Azpian jo. Hor. Perfecto, hartu du pilotak. Eta horra agian, biak jotzen, biak pilota azpitik jotzen, helduko dio Juan Pablo. Baina ez ainuntzen, Hortik enbida, Gor jo bidao peloti Juan Pablo. Gau partidu, kanbizetik gure bada apurtxo bat, eta behien morun jokatzen, behitu bebetik, posturi kanbizet dute bebetik zelan jodoen. Horre Juan Pablo berape, Zurte pixat izan du, Zurte apurtxo bat, eta ekarri deuen efetuaz, bola hone bueltan, junta pelotia. Mayor pilota bueltaka zetorren, eta Juan Pablo jo duenean, bueltak bestaldera hartuko zituen. Horregaitik Gaubekaren keinu hori 7 eta 23. Berriro ere hor da Juan Pablo. Makina bat maldizio entzundako atzeko txoko hortan.
Hori biliko da esaten, aber, zer, nundik ero, zer, bidan, nora bota bidan, honi morroin itantu diteko, baina hoize ez da erreza. Zerbaiten bila hor pilotak robatzen, baina ez dutuzte hemen diren pilotatan alerik ere ikaragarri bizi horietakoa denik, pixkat materiala jetxi egin dutelako txapelketa honetan aritzeko. Alaz eta pilotaleko osoan aritzen direnean, orduan egoten dira pilotak biziagoak eta motelagoak, baina orain arte txapelketan ikusi ditugunak, Javi, gehienak galga batekoak, ez da? Bai, normal jo, ez da? Batekoak. Zeustan ziren, zaharriten partiu guztia apurtu hilik, ez da? Baina nik ustote pelota nahiko idiezela, hemen jokatzeko, Oin ikustu nik, gaur ikusten da Juan Pablo oso bildurren ditaz peloti jote. Bai. Duderiz. Ondo Juan Pablo, emanez pilotari. Bai, Juan Pablo gori movida. Peloti hor, 6 jardi desazpire jo pelotie. Eta nahi desartzen bada, handik ez du botako askorik. Eta Gaubekaren utza, hori utza izan baita. Hau ez, horrengo pilotak adabaizik. Eta hori harrigarria da. Baina eta torretan ere agintari izan da Bizkaitarra. Juan Pablo katzera egin behar. Ederak tigeraman. Barroti barrura, ondo. Hor jarri behar dio, hor. Hala ere, defentsa ikaragarria du Gaubekak. Hori ere, frontizera. Juan Pablo. Mandio, pasa. Pasa zen. Baina... Pasa garbi zen. Gainean eta tanto. Azkenean zortea izan du Gaubekak. Hori ez baitu bota. Ez dukuzte behintzat. Artiste izango da baina. Eta aurrekoa pasa zen. Ia seguro zen ezaket. Aurreko ea jungo zen pasa. Baina lehen behitxo hitzo. Bai. Eta buena sartxago eta hangu, barru edo hien da. Gogoratu egingo zen ez da? Bai, seguro, tiparrez. Gero hori, era bat ondo jogabeko izan da. Antzematen da pilotak. Pala gehiago jodu, palak pilota baino. Baina gainean. Eta, tanto urdin. Es contagioso, Es contagioso. Zapa gainean goxo utzitako horiek, hiru ditu Gaubekak. Juan Pablo galerik ez, eta zakez ere lau lortu ditu Bizkaitarrak, eta bat erez Juan Pablok. Lau eta zortzi. Horre, kontu de gartute saspitantu diz horrek. Horixe, Eta gero Ormabiko egin dizkionak ere. Beste Mordozkoa, bai. Beste lau. Eta hori edena boltsa berean jarrita. Alde handia da. 24, 35 da finala. Gauza politia asko eskaini digu txapelketa honek. Nik aipatzekotan Garridoren joko aipatu nahi nuke. Ez da finalean, baina gertu izan da. Ba, suerte apurtxo bat egin gaitxo horren gozan, behar partidu irabazteko ere, baina bat txapelketa honetako izar nagusia Gaubeka izan da orain arte. Juan Pablo, Geraman, hor da Gaubeka, Ormabiko eta tanto. Da bota hitzo, Botata, bai. Bota hitzo, Botatakoa, zalantzari gabe gainera, Bali, zabalin jezela mototzen horrebesaz. Berotzen ari zirela ere, bota ditu bio hiru olako txeak. Ikusiko da. Hori txak, ikutu hor. Ba. Doktorea. Ondo neurtuta duzka. Joko eremuko neurri guztiak ondo hartuta dauzka.
26 eta 8. Ni pentsan hasina soin hemen Koldo. Horra saki horraz. Fronto luzien be, errestu hemen 12 jobida. Honek, zazpitik zelako pelota zuen jobidan, zazpiti sortziti parestako honi. Zelako mine ingo duen horbe. Zer hone peloti aire topetan dago horrien be, Askok esan dago hori be. Fronto luzien ez dago ingo hainbeste. Ingo du bai. Nik uste baiet. Hor da berriro ere zakea, horrengoan, motzegia. Bederatzi eta 26. Zakez bat. Eta beste bat falta segidan. Eta Juan Pablo hor da berriro ere. Ez da bape guztura beren. Ez da guztora, ez zintarekin, ez partiduarekin, ez bere buruarekin seguruenik ere. Eta hortxe duzu errepikatuta pilotak botea lau kuadroko arrastoaren aurretik egin duen unea. Eta hemen atzeko epailea. Pilotak markatzen agiteko zein den batarena eta zein den bestearena. Eta pitxatuko duzuen bezala artekariak. Isil Xamarrik, azpitik ez baitago dirurik. Galanta da, Azpitik ez dago dirurik Juan Pablo Undiaren alde debutatu berri baten aurka. Hori ez da erreza, hori askotan ez da ikusi hori, Bederatzi eta 26. Eta hortxe duzu. Juan Pablo. Zerbait nahi eta momentuz behintzat topatzeke. Badoa. Sake egiteko prest. Atera du, azpitik. Juan Pablo. Horrengo nire estura gozatu. Eta gainan eta tanto. Eta horrengoan ikuste tanto ne balio duela orain arte partiduak eskaini diguna laburtzeko, ez da? Juan Pablo aukera izan du, zake ez du gaizki egin, gero pilotakada jotzeko garaian ez du batero gozatu, eta aukerari txikien izan duenean, hormabikoa. Parte guztien gabizena esaten, ez da? Juan Pablo dabilen bitartien, gauekan aurretik pelotie, ez teko zereinik. Gaueka jatzera kendu bitzo pelotie eta berak esango dugu, ez da errezak entzen be, Barroa. Baita hori ere. Gaubekak zabaldu. Epa. Hori barriz jogatu beharko da. Gaubeka berak eskatu du berriro jokatu behar dela tantu hori. Eta nik uste Gaubekak ez duela errurik eta gainera kiroltasunez jokatu duela. Bai. Berak esan du. Barriz jogatu behar zela. Eta horratzera egin du. Juan Pablo gainera etorri zaio. Pero Juan Pablo jotzerik bat zuen pilota hori, baina... Ez da hietan izan da, geratu indata ondo urtutzo. Hori ez da erraza egiten. Gero egiten du, ez da egite usteak nola zekin, baina pultseatu ezatu genuena, ez da? Pala pultsoarekin heldu, eta... Ordun eman, Bai, muñeki horre tik momentu inipitzen hor da, aprobetxo egiten dugu, baina peloti antxeda torren nien, Bai, justu guztu, azken egunean, azken motorraren gintiak ematen dio, eta abiadura hundia hartzen du pilotak. Gora. Eta gora, 10. tantoa. Juan Pablo rentzat. Eskatu dio biro pilota epaileari. Eta hortxe duzu errepikatuta azken pilotakada hori. Era bat gora joan zaio Esteban Gaubekari. 10 eta 28. Nik uste bera pesabela hain pentsok baina errezira segitzunik, Ez berak eta ez beste inopez. Inopez, hanben. Eltzen bada, tanto urdik. Heldu da, eta
29. Gaubekaren zat. Horrekaldi luzea egin behar izan du Juan Pablok. Eta Laizterren zeman dio zer egin behar zion Gaubekak. Eta erra zeldu da. Eltzerik ez zuen lekuraino bidaltzeko pilota. Hortxe duzue, azken tanto errepikaturik. Eta nik uste Juan Pabloren begiradean antzematen dela, ze gertatzen ari den partiduan. 29 eta 10. Zakez ondo, tanto bukatzerakoan oso ondo, pilotak da bizi-bizia ere badu, eta gainera plazak izona da. Bai, hau bai. Hau elegunime galdu eia benien, relasei botataren atzera pelotie paseko naz, baina da bota jaren barriro. Hori jarretako da, hori jarretako pilota da. Arek, zelan, ondo ipinen da pelotia, Indertzu jobarik, haintxe zeik jardinez azpilen da barrez, nik ez da izan joten duen, baina oso boten dituztu horren pelotiek. Gututako pilota da. Dena aitortu behar da, Javier Carazo, Juan Pablo Estelari partidu hona egiten. Ez. Gaubeka ikaragarriari da eta agian horregaitik izango da. Baina baita ere agian horregaitik ari da Gaubeka ainondo Juan Pablo Estelakoari. Etara beste benengo, eta nik uste dute barrez gero errastuen be, pelota danak eurri nitsi jutzoz, eta horretara gaurko partidu jogazten da bile moruen Gaubeka, zitzoen eta antorik. Oker Juan Pablo. Ez dio usten Gaubekak eta zaila da. Bera bezalako figura hundi batentzat zaila da. Debutatu berri baten aurka jokatu eta onartzea, gaztea asko sobeto ari dela. Eta gauza bat ez dugu ahaztu behar. Partidu hau kantxa osoan balitz, agian beste partidu era bat ezberdin bat ikusiko genuke. Gaubekari kantxa osoan inork ez dio erraz irabaziko. Baina hala ere, beste partidu bat izan dutekela. Hori bai, da gerra asko monbo bai, gero Gaubekak. Baina eure badakizi, betxu zago botik, duen horre peloti horre. Ni ez da izena joten duen, baina esalik zestia ez betxi bera joten duela. Gero, ni Juan Pablo baskotan honaz, eta izketan aber guztaren txako nahu mutilote, eperak ez duela esetu honako gazte gizaren dugu, Osa, eure badakizi honen morroi honen pelotan asko iten dugu. Jakingo ez dute ba, lehen da bizi, pilotari hona zein datorren, nor datorren, pilotari berak antzematen dio. Pilotari berak, eduzten goian, jokatzen ari denak. Ederra, zake ere. Hortako pilota. Juan Pablo, kanpora. 30 eta 10. Eta amets geizto bat. Amets geizto bihurtzen ari da partidu hau. Juan Pablo García pilotaria hundiaren zat. Kontuen hartu bida, hau paraketan Euskadiko kampionatuen finale aia usan, Eta zortziko adroterriko txapelketan ere heldu da azken urrenera. Lortu du bere 34. garaipena berarentzat izango da eta gainera meritu osoz. Pena pixkat gelditzen da barruan, pentsatuz Juan Pablo gaur partidu borobila egin izan balu zer ikusiko ote genuen. Baina pilotari bat beste baino askoz gehiago denean, horrelakoa askotan gertatzen da. Normalian beti bastan da hori, Ez da erreza partidu egarra bat ikusti bile jogatzen. Juan Pablo, ez eramaterik ez, tutu adina egin du, baina ez du eramaterik izan, 35 eta 10. Zortziko adroterriko txapelketaren azeran favoritoen artean zegoen Esteban Gaubeka, baina txapelketak aurrera egina ala. Askoren iritzia zen, oso zaila izango zela honi irabaztea, finala ez zaigu atera.
ez uste bezalakoa, ez nahi bezalakoa, baina aitortu behar da gaur Gaubekak erakuspaldi ikaragarria egin duen. Bai, eta gero hemen zara kanpotik duen jente guztionek, itxi duze, oso zoratut itxi duze. Ez da, Europa ez da ikusi, hain pelotari elegante bat horre botatzen duzu indosa botatzen. Pina da bai, Pina, berren pilotaka da jo dituzte, berrogeita zortzi minututan. Eta pilotaka da horietako asko, benetan zoragarriak izan dira. Laizte izango dugu, estadistika ikusteko aukera, zan zazpitanto lortu dituela Gaubekak, zakez falta bat egin du. Ormabikoz 3, Juan Pablok 6 Gaubekak, 3 dejada ere egin ditu bizkaitarrak, atzean bat Juan Pablok 6 Gaubekak, txapagainan bozutako bat Errioxarrak, baita errestuan tanto egindakoa ere 2 Gaubekak, buruz gain pasatakoak 2 Esteban Gaubekak, 2 politxaskoa gainera, ezker horman bat eta 2. Guztira, 7 egin eta 7 galdu Juan Pablo Garziak, 28 egin eta 3 galdu Gaubekak. Datuok ikusita. Nik ustote, Koldo, ligilako partidu ikusite, oso partidu ez eskasa, baina txarrak botan Juan Pablo en kontra, ez da? Eta alanda guztibe, hogeta beratzi tanto jabesan Gaubekak. Hor kontu degen hartzeko partidu da hori. Honeko ondo jogazten duen nien, ez du aukera egin moten. Dana ondo egin dugu eta partidu irabazteko beho ni, berak ondo egin duen nien, nun bintzet eukin biozu oso indarrasko tantu amaitzeko. Ze honek hoxik egin dugu errez, tantu amaitu beho negarin. Gauza bat garbi dago, eta zera da. Belaunaldi berri bat badatorrela, 6 hilabete debuta egin zutela pilotari berri batzuk, Bazabek, Galan ere ez da urrutikoa, Gaubeka badatoz pilotari berriak eta Gaubeka bezalako biru harrapatuko egin ditu, haze gozatu hartuko genuken. Bai, ez da erreza alako modoko pelotari batzuk etorti ez da, baina ber, inok ezaben esperu honako pelotari bat edatorrenik eta bitu, hemen etorri da. Eta hortxe da, kopa eskuan, txapela buruan, eta antolatzaileen eta ikusleen txalo beroa berarentzat, eta hor deportiboko honetan pilotazalde veterano horiek txaloka ikustea ez da gauza erraza izaten, eta lehen esan dizu bizala ez da erraza ere hauek pilotarik gazteak fama ditzaten, lehenkoak bai eta oraingoek ez duten beste egiten, eta ez dakit hemen pilotari asko ikusitako pilotazalea dagoelako, eta batipat oso exigentea delako hemengo pilotazalea, baina Gaubekarekin eta maila ona ematen duen pilotariarekin ere badaukate ezker honekoa izateko motiborik, eta ikuste Gaubekak txoraturik dauzkala hemengo pilotazaleak. Bai, eta gero beste gauza bateko beren alde, ez da erreza hemengo ikusliek sartzie beren fokur, ez da, eta honek transmitidu egiten duke jentirei deukon joko guztize, eta nik ikustot hori ez dela erreza, holako maila bako pelotarizik eitie, eta honek beste batzuk ez da biena konsegidu, honek konsegidu indau. Jentie beren alde eukin, eta horrek asko esan gure dau. Kostasun makala eukingo dugu horrepa, lehengo txapelketa gailegu eta irabazi. Berarekin, Estebanekin hitz pare bat egiteko aukerarik badugun, letras hau edenak emango ditugu batetik besteraino. Eta hunde batetik bestera jaingo duzue ze iritzi duen Esteban Gaubekak. Hementxe du neurekin txapeldun berria, Esteban, zorionak. Bueno, muchísimo más fácil de lo esperado. Sí, sin duda alguna. Yo creo que es un pelotari, Juan Pablo, a batir muy difícil y
y hoy parece ser que no ha tenido buen día y yo he tenido demasiado bueno y me ha salido todo y creo que demasiado fácil, sí. De todas formas, bueno, no es nada normal, ¿no?, que un pelotari que ha debutado hace 6 meses pueda ganar este campeonato, que aunque nuevo es importante, ha sido la gran sorpresa del campeonato, creo yo, ¿no? Bueno, sí, estoy muy contento. Me han salido desde el principio bien las cosas y la empresa ha confiado desde el principio en mí, me han puesto buenos partidos y me han salido, como ya te digo, me han salido partidos majos y bien, jugando a buen nivel y oye, ahí están los frutos. En una hipotética balanza, ¿has jugado tú mucho o ha jugado él menos de lo que esperábamos? Pues las dos. Yo creo que he jugado bastante bien, he cruzado en todo momento la pelota y todas las jugadas que he intentado jugármela me han salido bien y él tampoco ha tenido un día muy bueno hoy y ambas cosas han influido. Estamos mencionando especialmente a Gaubeca, pero hay otros pelotaris, sobre todo los que debutaron contigo. Hay pelotaris que vienen muy bien. Basabe Calán está jugando bien. Yo creo que hay una cuadrilla bonita que puede dar un aire nuevo, ¿no?, a esta modalidad. Sí, así es. Hay buena renovación y sobre todo es gente joven con muchas ganas y que tiene buen juego y yo creo que también subirán para arriba muy pronto. ¿A quién dedicamos esta chapela? Pues a todos los amigos de Paisanos de Arminza, a mi tía Guadi que ha sido el cumpleaños y a María, Adolfo y Miki que cumple ahora, a Yagobita, a todos los chavalillos y en especial a mi familia y a los de Arminza. Eskerrik asko, Esteban, segi ondo eta txapela asko irabazi. Muy bien, eskerrik asko. Hau etxek. Baz, Javi. Bai. Gordozka bat esan dugu hor. Lehenengo txapela behitzen akorduko diztana, lehenengo txapelak. Horrek esan nahi du pentsatzen zuela berak ere, erabaz zezakeela eta pentsatuta zeukala, bai, nori eskeni. Javi Arkerazo, eskerrik asko gaur gurekin izategatik. Eskerrik asko zoi. Eta eskerrik asko ikusle izan zaituztegun guzti hori ere, Bilbotik figura handi baten arrastoa utzi dizuegu gorko honetan. Esteban Gaubekak urrengo urteetan okerrik ez dela eta ez alda izango gauza handiak eskain diezazkioke pala modalidadeari. Eskerrik asko zuen arretagatik, 8 kuadro eta erdiko lehendabiziko txapelketan nagusi, erabat nagusi, Esteban Gaubeka.